atzo aste honetan mekinakun aurreko azkeneko Europako kopak eukin dut, atzo bukatu nun azkeneko lasterketa, eta justu bantxe ba, biden arrapatzei atzo Frankfurga biden. Nien bat baino gehiago ginen kriterioak betetzen genitunak joko olimpiko eta juteko, bi plaza bakarri geneuzken. Eta bueno, azkenen banekin aukeratun arte neoteko ba, posibilidadek nuzkela, baina bueno, esate izun arte ba, pixkat nervioz eta gelin nintzen. Baina bueno, aurreko ostiraldean federazioko presidentek deitu zin, eta ba, notizi ikaragarria ez. Posibilidade gehiena papel hobeto nahiten ikusten izena jaitxieran da, ze aurten gehien bat jaitxieran gaude zentratuta, oain arte gure asmoa zen ba, denboraldi erdi arte jaitxieran zentratu, eta gero ba, supererraldi jakin geho denboraldi bukaeran ba, urren urtei behi da ba, punto bekiteko. Orduan, dorsal aldetik bai jaitxieran eukiko da dorsal hobea, orduan ba, aukera gehienak jaitxiera libren, eta bueno, supererraldoian ba, nik uste guantxe bertan nibelez pixka bat atzago nahola, eta bueno, horre bai saiatuko naiz papel hon bat ite, baina prinsipioz aukera gehiago jaitxera. Bueno, batez, ba, nien dakatzen asmoa da, ba, jun eta guantxe bertan karrera azkeneko lasterketatan erakusten naizen nibela erakustea, da nire nibelo benen ibiltzea. Eta, bueno, seguro nahu, ala ebitzu hori inbana, seguro eski ba, ondo jungo ala dena. Asi que, gero azkenen, ba, bueno, emaitza, ba, estan, besteak eba izo ditu duten asko kontatzu emaitzan aldetik, ordu ni pentsatzen izan da, nire nivelo bena erakutsi, eta, bueno, gero ikusiko, a ber, nun nahu.